Bueno, eskerrik asko denoi tortzeagatik, eskerrik asko gu ere gaur aurkezpen ontara gonbidatzeagatik. Aurten dakizunez kilometroak ikastolen aldeko Gipuzkoako festa Ibarran izango da, Uzturpe ikastolak antolatuta. Eta hasteko eta behin aurreneko albiste, aurreneko titularra da izango dala. Ze aurtengoa ere hasi dugu hola eta hola, pandemiari dagokionez, baina bide honetik goaz, aurten kilometroak izango dira. Hori da, eta kilometroaken baitan, eta ikusita pandemiaren egoerak ere pixka bat zigula arna sartzen, Ibarrako inauteriak ere ospatu dira. Bueno, aurkeztu nahi genuke urte osorako alako ekimen programazio bat, eta programa horren baitan, badago ekimen bat, bereziki azpimarratu nahi genukena, aurkeztu nahi genukena, Infinitu Irribarra izenekoa. Hori aurkezera eta hori pixka bat aktibatzera etorri gaur. Ze aurtengo leloa, kilometrotako leloa izango da Irribarra. Ez dakit fijatu zaren antxo, baina da binomio perfektua, batzen dituena Ibarra eta Irribarrea. Ibartarren espiritua definitzen duena pixka bat. Hori guztia da, Irribarra. Eta erdigunean jarri nahi ditu Infinitu Irribarrak, batetik Ibarra, aurten festa bertan ospatuko delako, eta bestetik Irribarrea. Garai hauetan ez da, azken egun aste, hilabete urte hauetan hain desagerturik, hain ia debekaturik izan den Irribarre hori berriz ere, mahai gainera ekarri nahi dugu, erdigunera ekarri Irribarrea, eta gure arteko harremanetan eta horrek daukan garrantzia azpimarratu eta baloratu. Hemenik aurrera Ibarran ezinak aldetik serio ibili, Ibarra dago Irribar egunero, astelenetan ere bai. Eta horrekin salto bat egin da, Infinitu Irribarraren asmoa da, virtualki, alako ekimen virtual bat ere badelako, munduko txoko desberdinetatik parte hartzea ahalbidetuko duena, eta asmoa da, munduko leku desberdinetatik euskararen ganako eta ikastolen ganako atxikimendu hori edo adieraztea argazki baten bidez, eta euskarari, ikastolei, Euskal Herriari irribarre eginez. Aleia, Infinitu Irribarra da Irribarrearen mapamundi moduko bat. Norberak munduko edo Euskal Herriko edo zein txokotatik atera beharko du argazki bat, eta dagoeneko kilometroak.eu webgunean dagoen orrialde berezi batera, igo norbera, bere burua, bere Irribarrea mapan kokatuta. Eta horrantza, jasi garen honetan, bi bando nagusi bereizi dira, batzuk zaletasun handia daukate euren Irribarrak, euren argazkiak oro har, jendearekin partekatzeko, baina bestalde, aipatu digute, sare sozialekiko eta argazkiak publikoki agertzearekiko errezeloa duen herritar asko ere badagoela. Orduan, bereziki bigarren hauei, ze lehenengoek animorik ez dute behar. Argazki bat, eta bost ere bialduko izizut. Baina beste pixka bat luzatu nahi genieke deialdi hori batetik, ez ezatela lotxarik sentitu, hau ez delako euren egoa elikatzeko ariketa bat, hau ez da Instagramerren betiko eskema hori edo, hau da Euskararen eta ikastoren alde egingo den zerbait, beraz animatu argazkiak atera, eta argazkiak atera favorez bakarka. Zeari da jendea taldean eta pixkat besteen babesean eta argazkiak ateratzen, helburua da mapa anitzagoa sortzea, eta hortarako bakarka ateratako argazki horiek balio handiagoa izango dute. Beraz, atera argazkiak, eta atera bakarka mesedez, eta hau guztia pixkat laur biltzen duen spot bat ere egin duten ez, ikusiko dugu spota, eta gero ariketatxo bat egingo dugu. Ados? Eman ezazu aurpegia euskararen alde eta kokatu zure Irribarra mapan. Kilometroak, Gipuzkoako ikastolen jaia. Uzturpe ikastola ari da gauzatzen aurten Irribarra lelopean. Energia positiboa zabaltzen duelako. Egin gabeko egunak, egun galdua delako. Bizipoza delako. Arazoa konpontzen laguntzen duelako. Persona lotzen laguntzen duelako. Jarrera bat dalako. Noiz nahi, nun nahi. Bateak iriketzen dituelako. Mundua ulertzeko modu bat delako. Serotonina, dopamina, adrenalina, tristura sendatzeko aspirina. Eta mundu guztiko Irribarren argazkiak bildu eta mapa batean kokatzeko erronka hartu dugu. Ibarra, Euskal Herria eta mundu alai eta hobeago bat egiteko.
Eta pixka bat ikusteko hau guztia nola egin beharra dagoen, eta lehen aipatutako lotxa horiek eta pixka bat uxatzeko, etorri dira voluntario batzuk, bolondrez batzuk, eta aterako dituzte beraiek argazkiak, Munduan. hemen kroma honetan tabakalera delako pixka bat teknologiaren abangoardia, eta mundura bidaiatzeko aukera emango digulako, nahi duzenean pasa eta hasiko gara argazkiak eta ateratzen. Jokinekin hasiko gara, adibidez. Hori da. Gu Bai, aterako baztertuko gara gara. mundutik, Hori da. eta jarriko diogu adibidez Jokini munduan, Gasteiz. Begira. Ez? Orduan, Jokin, asmoa da, selfie bat. Hori da. Hortze, eskua desagertu gabe. Hortxe. Epa, hori. Hor. Eta irribarrea ezaztu, Jokin? Importante, hortxe, txaka. Fenomeno. Badokagu selfia Gasteizen, bale? Oso ondo. Zoragarri, urrengoa, Itziar, venga. apaitziar. Orain munduko beste toki batera ingo dugu salto, bale? Roma, ze polita. Parisen. Bai. Hortxe. Eiffel Beste Torrera barrura aterago. dago. Bai, Hor. Torrera, arriba, hortxe. Ados. Hortxe oso ondo. Eta ezaztu irribarrea, Ziar? Egin irribarre fuerte. Ibarrari izaten zaiolako Euskal Herriko Paris. Ezta? Askotan. Oso Bale, ondo, oso ondo. Venga. Gero urrengoak, hauei igual argazkiak atera ingo Bai, atera ingo diziegu. diziegu. Oinaz jarriko dugu, adibidez, Txinako... Uau, egontzara noiz bai Txinako arresian? Orain bai? Oraintxe zaude. Begira, hor, Epa, bultzaka gainera. oso ona. Oso ona. Fenomeno. Ondo, Oinaz. Hau, Bai, ja, bai, teknologia barruan sartuta dara. Hau, Beñat izango da? Apa, Beñat. Beñat jarriko dugu, esate batera, bardeetan. Lehor. Hori dago, Ibarratik pixkat gertuxeago Txina baino. Eta mugikorrak ere bideiatu du bardetara. Hor, ondo, Beñat. Irribarra, oso ondo, Apa, Beñat. Beñat. Zoragarri. Eta bukatzeko. Alaitz. Apa, laitz. Hau zugarra murdia. Sorgin txikia. Epa! Epala! Oso ondo. Oso ondo. Txalo bat, Bai. familiari. Mundial. Vale. Hau da, bueno, hau izan da idea bat egiteko pixkat, gero munduan eta Euskal Herrian benetan egin behar dena. Horratzean jarri digute Karibe. Eibar esan behar nuen, Karibea da. Gero guk ere argazki txiki bat Vale, aterako aterako. Kariben edo dena delako tokian. Baina ez gaitezen despistatu, hori da. Ez dugulako aztu nahi, ez genuke aztu nahiko, irribarre egitea oso ondo dago, infinitu irribarra horregatik ari gara sortzen, baina Euskara eta ikastolak ez dira tamalez irribarretatik bakarrik bizi. Horregatik, ekimen honek emango dio norbanakoari aukera, argazkia egiteaz eta argazkia egotzeaz gain, atxikimendu ekonomiko bat ere, ekarpen txiki bat egiteko ere aukera emango du esan bezala, baina hemen interesgarriena da batez ere argazki bilduma erraldoi honi, munduko argazki mapa mundi honi gero babesleak eta ere bilatuko zaizkiola, eta beraz babesleek argazki hauetan haien marka eta logotipoa eta erakusteko aukera izango dutela. Beraz, bi bideo horietatik atera nahiko genuke tekin ekonomikoa bera ere. Alegia, irribarrez gain, hiru pixka bat ere behar dugula, eta Baita. hori ere mateko. Ikastolen alde. Ez aztu hori, Irribarre egitea eta argazkiak banaka eta ekarpen ekonomikoak eta denak dira ikastolen alde. Hori da, eta presente izan. Eta bukatzeko igual guk ere aterako dugu... Karibe tokiona da. Mundura. Bai, adibidez, Joango gara Karibera. aterazuk. Bueno, joango naiz ni Karibera. Oso ondo. Oso Eta ondo. gero nik aukeratuko dut beste. Bale, aterako du nik. Ibarraren alde, Euskararen alde, ikastolen alde nire selfia. Irribarran joan ez aztu? Oso ondo, ni esker. Karibe baino Juleni- nik beti askoz ere nahiago izan dut Beira. lan egitea. Oporrak dira biziosoen gauzak eta lana. Orduan, lanean, tak? Lanean ere atera litekelako. Lanean ere irribarre egin litekelako. Zuzen. Lanean ere aterako dugu argazkia eta gero lantokitik bertatik igo eta hau da pixkat infinitu irribarra. Orduan, nik uste ez dela zalantzari geratu. Edo bai? Zalantzarik, galdetu Ez, gozai. dena oso esplikatuta geratu da. Galdetu nahi duena, galdetzea ere libre du, baina... Eskerrik asko tortzegatik eta egin irribarreta. Mila esker. Hartu parte zuek ere infinitu irribarra. Eskerrik asko. Eskerrik asko.